Bueno. Hace atala. Guau, haze atal puska. Hace bukaera. Oso fuertea, osea, bukaera. Bai, hildako bat. Esku bat piztiran. Bai, irabazi arten ez dugula olakorik ikusi, ne? Ez. Lakorik inoiz, ez? Ai ama, ze fuerte. Ze pasakoa? Zein da? Zein da, ezakit. Zeinekin? Aukera asko daude, nik uste. Ja, baina atal guztian gauza asko pasa dira. Pila bat. Atala Goazen komentatzea ondo, ze... Orduan, goazen komentatzera, pixkanaka. Areneren bideo bat. Oso gogorra, hoi. Gainera, ziren bakarrik Joni, ikusi dugu nola Jonek hartu duen, zegratu den. Bai. Eta hori batean denei. Horregatik, Arene islatu iten da. Normala, etxien sartuko nintzake eta urten bez. Bai, oso humilatua bezala sentitzen da. Bueno, gaur egun esaten dela pixkat lotxe igual beste aldera joan beharko litzatekela. Betikoa, baina hortza dena, zure irudia da, intimoak dira. Bai, batez ere esaten dalako, igual erruarena dela bideoa grabatzea guztiagatik, baina berak ez daki. Bai, nik uste oso momentu politza dela. Batez ere nik hola bizitu dut, ze azkenian ikusi da, itxaso beste alde batetik jundela, denboraldi osoan zehar. Baina holako gauza potente baten aurrian ikusten da nola batez ere alaitzi ere bai momentu batean aurre iteion, eukitzute konversazioi komunetan, eta gero neskekin elkartzen da betarearen babesteko, ez? Betiko lagunak ez. Bai, por fin. Bai. Eta gero ze konversazio politia hori mendian, korrinta gero, bakoitzak komentatzen duela dena, adibidez, itxasok bere aitakin pasatu duna eta dena, eta, oso politia. Eta gero bai, iten dela emakume danon, ez dakit, batu iten gaiela eta itotzau horreitan nahi aurre. Ez, adibidez jantokixen dekaun estena politori. Bideoko neska ni naiz, bale? Ez! Bideoko neska ni naiz! Bideoko neska ni naiz! Bideoko neska ni naiz! Eta ezinezkoa dirudien hori, adibidez alaitzekin, alaitz eta itxaso, baina gehienez, gehien bat alaitzekin, ezinezkoa dirudi Arenerekin zeo zer egite edo Areneren alde egite. Bueno, mutien garaipena izen da liga, eta nik uste nesken garaipena Arenen egoera bidizuena ikusitxe. Zeran hasi dan lehenengo ataletik ona, zilabela jokatu. Degozen arazoen gaitik, ez da izer. Bai. Gero ja, berak lehenengo gola sartzie, gainera txirenaz, nik uste gure garaipena hori dela. Bai. Hori da, eta berriro printzesa berriz, elkarrekin, Arene berriro bere lekuan, oso polita. Gero gainera partidua alaitzek hasten du eta gero aldaketa egiten dute eta Arenek gol hori sartzea ere. Eta alaitzeko nartzea aldaketa hori ere, hor dago bere bidea ere, Bai, oso emozionantia, bai. Polita da. Rolling up, fly like a mother. Yeah. You think I came from another planet, but I just got that thing that makes your heart go ting, ting, ting. Zion da pasatu den, nun? Bai. Etxe puska hortan, Zine hortan. Ez que egun hauek dira super divertigarri, batera lokalizazio berri batean, gainera etxe puska batean, piscina batekin. Eta hor, justo jardinen, ospakizun bat da, ospatzen da mutien... Mutiek liga irabazi dutela. Oso ondo, banapozik, eta batean galder dator, eta esaten du... Azterrak nastera, beti bezala? Eta zapuztera, esanez, ertzainak ez duela kasua hartu, frogarik ez dalako. Orduan, Bueno, eta peio jartzen dago... Oso azer. normala, dunik egiten ditu. Gero kepak
Potxoloak egiten du bideo hori. Denbora guztikoa, Bai. dena desadan ikusten, ospatzen eta batean. Bueno, aspertu itxenaz eta Aspertu zate hotxorua. baina bakarrik ez. Osa, nora eta ni eta atzetik... Eta bestiak ikanteatzen. Baina eske, badirudi ez baino sekuentzia hortan gauza asko gertatzen dira. Bai. Galer dator, herri altzen dugu, haue badoa, Bestearekin. gorkatzetik, Gorkatzetik, eta gero, oiua. Oiua. Osa, esan nahi dut, Oiua entzute dut, da dena moitxu izan gara. Eta gero ja piztina saltzen da, eta ikusten da hilakoa. Orduan, guzti honekin zuek, ze uste duzu? Teoriak. A ber, nor uste duzu la hildakoa? Nik uste ez, baina eske pegauko zain beste gorka iseti en plan... Osea, espero duzu ez baiet. Ez, baina ez da huile. Emotza zozek eta indago. Beste mareo bat, Mareatu dela eta ja. Eta drama guztia urrengo denboraldirako Ya está. gorka dutzen zerola, ambulantzia eta... Ai, lagundu! Guau. Bi aukera ditut eta uste dut dela edo Jon edo Galder. Bai, Bai, Ostras. ba nik uste, A ber, bota. iztakit, edo Galder edo Jonizukin. Beitu. Eske igual azkeneko sekuentzia horiengatik ez, baina, osea, baizik tramarengatik, en plan, denboraldi guztiarengatik. Nik igual Galder, osea, ez dugu hainbeste ezagutzen, nik Galder ikuste dut posible, osea, ikuste dut kapaza... Hiltzaile. Nik bai. Bai, horregatik. Izaitan, piztinan Jon. Baina, orduan hiltzaio bat egongo dela uste zuen. Bai edo bai. Nik uste ez. Hombre, infarto batek ez dutzemon. Igual iztripua da. Infarto batek ez dutzemon. Zakit. Nahi gabe burukan, Adibidez, ametxek esaten du... Ez que niko izango nuen. Esaten du ere atalontan. Ez que nireak konversazio bat, itxasok, ametxekin, eta esateio bukaeran. Ez dizu gogoa ematen peio piztinan itotzeko? Hola, piztinan Hola. ikutzeko? Bai. Hombre, peiok ere esaten du Galderretaz, jata bideoa botatzen. Ni gustot nahi ta inda da, hola. Dena, Pentsatzeko... Baina peiok ere esaten, jata katuko nuke unateri esaten du. Bai. Galder akatuko lukela. Bai. Claro, bideoa Ja. Orduan aitak esaten du, nik jata katu ingo nuke. Irabazi arte aldatzen ari da. Bai, pila bat. Zuen adinarekin Pila bat. batera iotzen ari da, eta gaiak sakonagoak dira, seriogoak, Bai. zuek helduak bazeate, da orduan Bai. dena zuekin goaz. Eta hilako bat azaltzea, ja. Eski hori ez da inen zertatu, osea, istripua bai, baina hilako bat. Bai. Istripua zala letxe? Bai. Izate? Bai. Hilako bat, nik uste didala heldutasun hartzen. Bai, eta gero zer gertatuko da hurrengo denboraldian, osea, nondik zizanen da misterio, ea zer gertatu den, edo... Bai. Nik uste atal guztixek aukidabela, ba hori, amaitzera juten zanien eta amaitzen zanien esaten zendule, ja. Nik uste danek aukidabela hori eta hori oso interesgarri zedala. Osa, bastante interesgarri injabez atal bakotzak eta orduen. Bai, nik uste oso denboraldi ona egin jogure. Taldaketa ona dela, Osa, askotan igual, asko esan dute aurten, jo, eske, asko aldatu da, eta igual umeentzat, tal, da. Baina azkenean, pertsonaiak aldatzen jutea, handitzen doaz, eta normala da, geho, hainbeste gauza potente pasata gero istripua ezagitze, ba, seria guzti aldatzea. Tonoa ere aldatzen da, eta seria da. Baina gero Lili eta Malenen trama, adibidez jo, aurten oso ondo da pantailan eta hori. Iketxean homia dauzkatela, asko, osea, badaukat, oke hori de, ostras, kontuz, nole bidean Malen engantzatu, osea, badagoela igual txikiagoen ere, eusten dizkiten tramak, Eta aldi berian erabentzat, ez nik uste dut harremanen ereduak izan dira super garrantzitsuak aurten. Osea, eredu onak eta eredu txarrak, batez ere, bai. Eta adibidez bideoarena, Galderren bideoarena, Bai. Galderretaren eta Laitz eta Jonen harreman horiek, eta Kepa eta Itsasona, osea, harremanetan eredu... Eta adarrak, osea, gurde zan. Bai, eske gure harreman, nik uste, Teresa Josuen harreman bakoitzak eukidabela, harreman... Ikasteko zeo zer edo. Bai, baina ez dakik gizartien emonaldi esen harremanen eredua. Bai, da.
Errealak. Adibideak eta Bai, ze harreman bakotza, ez dau bat bestien iguela dana telesaien. Harreman bakotza da desberdine eta arazo desberdinekin. Aurten nik uste dut beste urtetan baino gehiago disfrutatu dutela, ez dakit zertik izan den, berezik igual tramaldetik bai gustago egon nazelako. Adibidez familiakin desente eduki dut eta bineretzat izan da jo garrantzitsua. Eta gero girua eta rodajean ere oso gustoa. Estena, ez dakit, erronka berri asko eta... Igual ja ez zaude hain urduri, niri kasuan aurreko denboraldian lehenengo denboraldia zen. Eta oraingoan, ez nengoen hain urduri. Bai, hori, bezatola urteia egin jezau zela, nahiz eta trama ez da mardine eta zure personaiei gauza asko pasetako zen. Nik lehenengo denboralditik laugarrenera ikusi dute olatzen, ez dakit, olatza zigin jala asko, eta horrek arrotasunen moto ez da, personaje bastante interesgarria dalako eta hori zelan hasi dan, zelan harreman dudan bestiekin, ze harremanin jaben bakotzakin. Niretzako izan da pixkat, eunate beti, denak, baina eunate egiteko zaila da, zea traba handia hori nola gain egin, eta gertatu zaitenean nire urte eunatekin da bere alde biguinagoa edo. Barrutik puskatu da, orduan bila ibili da, izatetik oso gogorra beti, bilaketa hori izan da interesgarri aktore bezala, zen eunate beste leku batean ikusi dut, sentitu dut eta beste leku batera junda, ez da, ondo bukatu da dena. Hori interesgarri aktore bezala. Bai. Eta udan guztu, zuekin beti guztu. Hurrengo urtean... A ber... Ni gogoz nago, ja. Egongo da beste bat? Bai, holako bukaerakin espero dugu, Hombre, hola, beste bat egon behar da. Espero. Egongo da, eta idazten da abiz, eta... Atope, gogotxu, eta gauza potente asko etorriko dira, seguru. Seguru, bai. Zainekin duen, nola izan da? Gauza asko zabalikatu dielako, batez be. Personaje bakotzak zuze zabalik deko. Bai. Nik uste dut aurten idazten hasteko base oso politia dakatela. Eta gainera ez bakarrik denboraldia mailarekin, baizik eta lau denboraldi dituztela. Jakiteko pertsonaia bakoitzak ze, azkenean... Ez da berdina historio bat hastea zerotik, edo pertsonai bakoitzak baldin badauka bere movida. Batez be, azkenien, aktoriok be mototza guleko gure tokie personaia bakotzai, eta orduen jagadakiz nondiko izango eta zer dan guretzako hobeto bai. Nik uste holan ikusteot, Gido Hilarisek aktoriok be kontuen hartze eskuela, eta hori, bai. Eta polikingo da bela. Seguro baiet. Seguro baiet. Pegogo. Azue izketik asko. Bai, nola ez. Azue gortza dutelako gaude hemen. Bai, guztiz. Beti horregoteagatik, ostiralero, makusin ere. Bai, makusin birritan irutan. Aurten desberdina izan da, baina hortxe ontzaztela. Bai. Eta gero aurre estreinaldietan ere ematen dizkigu zuen. Eta kalean. Bai. Harrera super berue da eta oso berotasun baten sentitzen dano. Demoraldio zuen zehar eta gero bai, udan grabetagun bakotzien, zuek oso presente zauezela eta hori. Dana zuen gatik egitugulea, así que eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur!